Izena Arroza Txaupa, Lucia Valladares eta Naiarin. Zergatik aukeratu dugu? Platera aukeratu dugu arroza eta soja gustatzen zaigulako. Eta platera oso erraz eta azkar egiten da. Nondik dator? Platera Ameriketako hegoaldetik dator, Perutik zehazki. Osagaiak: 2 koilarakada olio, 2 arrautz, gatza, 300 gramo oilasko burar, 2 tipulin, zati txuria, 1 koilarakatxo jengibre, 1 koilarakatxo baratxuri, 1 edo 2 piper gorri, 2 edalontzi arroza, 2 koilarakada soja saltza eta 2 tipulin zati berdea. Pausoak: lehengo 2 arrautzekin tortilla egin eta gorde. 2 oilaskoa gatza eta piper beltzarekin frijitu eta atera. 3 tipulin zuria, piper gorria, baratxuria eta jengibrea salteatu. Lau, arroza eta soja saltza gehitu eta nahastu. Bost, tortilla zatitu eta tipulin berdea gehitu. Eta azkenik platera gozatu.